Rankinarekin jarraituko dugu. 9. postuan Urko Aristi, sexy eta provokatzailea. Denetarik egiten du Anastasiak, baina beti ere artilearekin. Ognetzako mukoak badie, ez? Ognetzako mukoak. A ver, hausi izaldik eta hausiko agintzat, eh? Ez, nire egin hausiko agintzat, mestu ezkaini. Ha, ha, ze ondo. Nola jarri berdeu, tente txamar, etzan baina. Baina, oizzer deu ba. Garo, a ver, a ver. Hau, ze izengoa kondoia. Hau kondoia alda. Adios. Baina honek be funtzioa betetzea aldo. Ba, aizia. Hemen dik ez aldo alde ingo beste hazi horrek. Ez. Takit ba, eh? Ba, jotirako geikeria gehiago. Ui, pentsazazu ze komodoa zuen, gora behira daune. Gora behira gutxitan kaltzen da. Baina, izatik jo, be momentu. A ber, baina, hemen dauke. Ordu eko normalen galtzak enduta izateie. Baina, ez beti, ez beti. Ez beti. Baina, orduan, gora bida jartzen bada, orduan komeri dauk, eh? Gora, atea liteke, gora gone, hala? Ja, eta harta krena gira eki beharrik ez? Artilleria atera du. Claro, zirekin du? Krema gira ez du? Horre, atiko izan, bueno, krema gira obrak eta... Adelantu ezartzu, eh? Da, behira behira bali bada, zeiter ditan daunen, eh? Zeiter ditan da honen, gehiago, eten da zeiter ditan ama bitan puntxun baino. Onduak hori bau, eh? Azek lau estazio dauzke horre. Bai. Denok ikusi duzue hori? Nik bai behintzat.